Pilarrek ezin zuen sinetxi opari horiek guztiak beretzat zirenik. Loreak eta kuadroa Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean eta Bilboko Farola udalaren partez. Alabak eta alaben lagun asko ere joan zaizkio zoriontzera. Eta berak, zelanez, eskerrak eman dizkie denei. Para todos, un beso. Mendea bete dutenen taldean sartu da Pilar, eta ez da talde txikia ez, Eustaten azken datuen arabera, 468 pertsonak dituzte Euskadin 100 urteak beteta. Horietatik 400 emakumeak dira eta 68 bakarrik gizonak. Lurraldeka, hauxe, banaketa, 75 Araban daude 251 Bizkaian eta 152 Gipuzkoan. Azken 30 urteotan 5 aldiz biderkatu da 100 urtetik gorakoen kopurua eta ikerketa baten arabera joera honi eutsiko dio datozen 20 urteetan. Bizi itxaropena ere bikoiztu eginda mende batean, gaur egun 84 urtetik gorakoa da. Osasungintzan eman diren aurrera pausoei eta bizitza kalitate hobeari esker gertatu da hori. Munduan 250.000 pertsonak dituzte 100 urte edo gehiago.